Gaur, ingurumenaren nazioarteko eguna da. COVIDaren krisiaren irteera diseinatzerakoan, arazo klimatiko eta ekologikoa kontutan hartu behar dela gogoratzeko aproposa. Planetak askida esan du. Klima krisia da adibide ezagunena, baina antzeko premia dago biodibertsitatearekin, lurremankorraren galerarekin, baliabideen agortzearekin edo kutsadurarekin. Gure bizimodua planetaren ahalmenaren gainetik dago eta ekologia kontu estrategikoa bihurtu da. Aukera leioa estua da eta hamarkada hau erabakigarria izango da. Euskal Herria ere bete-betean hartzen du erronka honek. Gure datuak ez dira onak. CO2 isuri handiak, berriztagarri gutxi, elikadura burujabetza eskasa, zabor sorkuntza handia. Datu batean, munduko biztale guztiek gure kontsumo maila balute, bi planeta eta erdi baino gehiago beharko genituzke. Ekonomia ekologikoaren alde dauden euskal zientzialariek esan dute, ambizioarekin jokatzeko garaia da. Ingurumen itun eta enplegu garbien garaia da bai, baina hori ez da bateragarria erraustegiak inauguratzearekin, edo zabortegiak kontroligabe ustearekin, edo gaz fosila bultzatzearekin, edo obra faraonikoak egitearekin. Adibide eredugarrietatik abiatuz, eskala jauzi bat egiteko ordua da, gure jarduera planetaren mugen barruan sartzeko. Horretarako, herritarren esku egongo den transizio energetikoa abiatu behar dugu, mugikortasuna eraldatu eta murriztu, baliabideak ez xautzeko ekonomia diseinatu, ingurumen fiskalitatea ezarri, kilometro zero politikak esparru guztietan sustatu. Eta guzti hori, bidean, atzean inor utzi gabe, eta guztientzat gutxieneko baliabideak eta bizi baldintza duinak bermatuz. Euskal Herria Bildun prest gaude atzerapenik gabe herrialde honen potentzial guztia erabiliz krisi klimatikoak planteaturiko erronka zibilizatzailea jorratzeko. Prest gaude eraldaketa sozioekologiko azkar eta justu bat egiteko. Prest gaude lurralde bizigarria lurraren biokapazitatearen barruan txartatutako eredu ekonomiko bideragarria bultzatzeko. Prest gaude azken batean etorkizuneko belaunaldien ongizatearen iraunkortasuna bermatzeko.